Hau Shelter da. Azkona arrama bat berpizten dugun bideojokoa. Ordu terdiko iraupena du eta analizia ikusi aurretik jokatzea gomendatzen dizuet. Bideo honetan bere amaiera eta istorio birak aztertuko ditugu. Zera da, bideojokoa edabide bezala, gaztea da, eta oraindik bidai luzea du aurrean. Hala ere, arte hoberena dela sinesten dut, baina zenbait gaitz ditu ere, eta hauek benetako izaera artistikotik urruntzen dutela pentsatzen dut ere. Bideojokoen industriarekin eraso bat dut, baina ez kezkatu. Nire bideoek aterpe giza jardutea. Hori izan dira beti niretzat istorioak eta artea. Txingarrak auspotzen dizkidaketenak. Hori da niretzat Shelter, babeslekoa. Maitean delaiten eskutik Joans Badiren bideojokoa dakarkizuet. Shelterren azkonarrama gara eta gure kumeak elikatzen eta babesten ditugu. Listo, hor duzue jokoaren aurkezpena eta laburpena. Shelter simplea eta txikia da, baina bihotz eta buru handia du. Az dezagun, orduan, historia. Az gaitezen. Historioa gure kobazuloan, gordelekuan, hasten da. Bai, Shelterrean. Hor gara, kumeak eta gu, baina zerbait gaizki doa. Kume batek ez du kolorerik, ez da mugitzen eta patata itzura du. Bideojoko guztien hasieran beti berdina egiten dugu. Botoi guztiak birrintzen ditugu, gure aditzak bilatzen ditugu. Beno ba, Shelterren aditzak makil baten mekanismoa baino simpleagoak dira. Lau norabietara mugitu gaitezke eta gure inguruan kamera biratu dezakegu ere. Makurtu gaitezke eta honela motelago ibili, geroago azalduko zaigu ere korrika egin dezakegula, 3 dimentsiotako mugimendu kontrol klasikoak, aditz simpleak. Mugitzeaz aparte beste aditz bakarra dugu, aditz garrantzitsuena. Klika egiterakoan, ahoa kontrolatuko dugu. Ahoa mugiarazi dezakegu, kumeei deitu idezaiekegu, eta bitxu, hauek bueltan erantzungo digute ere. Kobazuloan gure jakien azken erreserba dugu ere. Topatu dezakegun elementu interaktibo bakarra da, fizikak dituen objektua, ukitzekotan mugitu litzake eta. Barazkiaren aurrean klika egitekotan, tara! Ahoarekin barazkia hartuko dugu, eta berriro sakatuz gero, soltatzen dugu. Zera da, kobazulo hau tutoriala da. Mobida da ezin izango dugula aurrera jarraitu bideojokoaren mekanika muina ulertu arte. The Last Guardianek berdin egiten du. Ezin dugu gehiagirik egin, baina zerbait interesgarria gertatzen da barazkia gure patata xumeari hurbiltzerakoan. Bideojokoak argi uzten digu gure egin beharrekoa. Kumeei janaria eman behar diegu. Kumeek bizi iraun egin behar dute. Hori izango da gure helburua. Behin jakia emanda, kobazulotik atera eta mugiarazten gara. Tutoriala amaitzen da. Basoan gaude. Hey, you. Finally awake. Garrantzitsuena gure haurtxoak izango dira. Kumeak entitate biziak dira, konportamenduak dituzte. Oso simpleak dira ere, orokorrean guk egiten duguna errepikatzen dute. Deitzerakoan, erantzungo dute. Korrika egiterakoan, korrika egingo dute. Eta tontakeriak egiten baditugu, haiek berdina. Atzean izango ditugu oro, baina haiek janaria topatu dezaketere. Eta alaitu eta abizatu egingo gaituzte. Eta guk janari esatekotan, inguruan jauzika izango ditugu, maitagarriak dira. Baina zerbait garrantzitsua gertatzen da gure kumeekin. Denbora aurrera joan ahala kolorea galtzen dute, eta gris bihurtzen dira. Aurrek gozea dute, eta jakirik ez izatekotan. Shelterren ardatz nagusia, arau garrantzitsuena, gozea da. Gozeak mugiarazten gaitu, atzerako kontaketa konstantea da, beti aurrera jarraitzera behartzen gaitu, bikaina da, gure kumeentzako janari bila ibili beharre gara une oro. Hor dugu bideojokoaren mekanika muina, hor dugu jokalarion agentzia. Ea ba, janari bilagoaz. Lurperatutako barazkiak topatu ditzazkegu, eta oarekin lortu ahal izango ditugu. Mekanika berri bat aurkezten zaigu fruituekin. Fruituak zuaitzetatik bota behar ditugu. Korrika kolpatuz gero, hauek jaustea lortu dezakegu. Venga ba, lehenengo tangente hartuko dugu. Bal zeneki zuen askonarrak kapibaren bertzio maltzurra direla? Zera dinot, kapibarak famatuak dira edozein animalirekin, eroso egon daitezkelako. Animali txilardoenak dira. Askonarrek ordea ez diote inori beldurrik, eta edonotariko depredadoreei kemenez aurre egiten diote. Zer esan nahi dut honekin, pues askonarrak omniboroak direla.
haragia jaten dute ere. Fruitu eta barazketaz aparte, 3 animalie izatu ditzakegu, eta bakoitzak konpartamendu desberdina izango duen entitatea da. Topatzen dugun lehena igela da. Igelak jauzika doaz eta ez dute askoz gehiagorik egiten, baina posiblea da hauretara jauzi egitea eta guk hauek ezin eskuratzea. Segituan, satorra topatzen dugu. Honek gu ikusterakoan bere zulora iez egingo du. Ai, sator, ezar oso jator, baina gu, bai garela, ari! Topatzen dugun azken animalia azeria da. Honek ere iez egingo du, eta gu baino arinagoa da. Beste mekanika berria aurkezten zaigu hemen. Eskutua, belar altuetan eskutatu gaitezke, eta honela, azeria bat-batean harrapatu dezakegu. Lehenengo mailan orduan, kobazulotik ateratzen gara, barazki eta fruituak topatzen ditugu, eta mendikatxoa zeharkatuz 3 animaliekin topatzen gara. Badakigu, por zierto, hau kalitatezko bideojoko bat dela, ur jauzi bat topatu dezakegulako, eta honen atzean, pasadizu sekretu bat dagolako. Pasabide sekretua, Hala nola, mendikatzoa zeharkatu eta zelai batera heltzen gara. pasa bidea. Oh, claro, zentzuduna da. Ezin gara depredatzaile bakarra izan. Lehenengo mailaren amaieran, bira txiki bat aurkezten zaigu. Basoan, etzaiak topatuko ditugu ere. Etxetik kanpo oztopoak eta arriskuak egongo dira, eta aurre egin beharko diegu. Arranoa gure atzetik dago, belar altuetan bere itzala saiestu dezakegu. Arranoak kumeak ikustekotan erazo egingo du, oihua entzungo dugu eta gure bila etorriko da. Orain eskutua gure defentsarako erabiliko dugu. Bere parean oso txikiak gara, baina ezin gara inoiz gelditu. Aurrera jarraitzen dugu. Arranoaren erasoarekin amaitzen da lehenengo maila. Gaua da, iluntasuna. Izarrek zerua menperatzen dute. Toy Storyren logela dirudi. Guk ordea bakarrik hurbil dagoena ikusi dezakegu. Beraz, oso adi egon beharko gara gure kumeekin. Arraroa da ere. Gaua baketsua dirudi. Polita eta atsegina da. Baina era berean, iluntasunean egon daitekenari beldur diogu. Norbaitek makilen bat buskatu du. Inguruan norbait dugu. Kumeak ikaratu eta iaz egiten dute. Gure argitik banatzen dira eta galdu egiten ditugu. Eta iluntasunean galduta egotekotan, nork daki zer gertatu litzaiekeen. Bigarren mailan mekanika berri hau dugu. Kumeak gure argitik urruntzekotan zerbaitek eraman ditzake, edo galdu daitezke ere. Iluntasunari beldur diogu berriro. Iluntasunean babestu eta eskutatuko da gure harrapakari ezezaguna. Noizbehinka zerbait horrek zarata egingo du eta gure kumeak eta gu ikaratuko gaitu. Aurrera jarraitzen dugu, janaria topatzen goaz, baina kumeak beti hurbil izan behar ditugu. Iluntasuna arriskutsua da. Bigarren maila hau estua da, ur jario bat jarraituko dugu, urak egiten du bide. Kobazulo batzuetatik pasatu eta putxu txiki bat topatzen dugu. Maila estua, bai, baina ederra ere. Gauan igelek haien kantuak eskaintzen dizkigute, baina gauzak areagotuko dira. Ekaitza dator. Ibaitzoa urez bete da eta gainezka egin du. Aldapatik olatuak behera etortzen zaizkigu, gaitz berria. Baditugu janditzakegun bizpairu barazki, baina aurrera jarraitzeko bide bakarra, ibaia zeharkatzea izango da. Beraz, beti bezala aurrera jarraitu beharko dugu. Oztopo berriarekin batera mekanika berri bat aurkezten zaigu berriro. Olatu beldurgarriei aurre egiteko arroka handietan babestu gaitezke. Olatuak saiestu ditzazke. Kemenarekin korrika egiten dugu eta azeri bikote batekin topatzen gara. Haiek ere ugoldeen iesean doazte. Joaten utzi ditzazkegu, ala gure kumeak elikatu alditugu. Zuaitz erori baten gainetik pasatu eta bidea amaitzen zaigu. Bide bakarra, ibaitik igotzea da. A ber, zuok nire partira den ikusentzunezkoa ikusten izarete, baina imaginatu, une batez nolakoa izan beharko den egoera hau lehen pertsonan bizitzea. Demagun, zuok hor zaudetela. Zuon kumeekin ibaitik gora joan behar zaretela eta korrika egiteko unea bilatu behar duzuela.
Demagun zuek zaretela eskuartean mandoa duzuenok. Mandoa baino, bihotza daramagu kabilean. Unea topatu eta ebaitik gora korrika egiten dugu. Ibaia atzean utzita, arnasa hartzeko une txikia ematen digute. Azkenean, 3. maila amaitzen dugu. Baina ez asko postu, 4. maila latzena baita. Ikusi ez, baina entzun, bai, entzun dezakegu. Uholdea baino askoz txarragoa da. Aurrera jarraitu eta begirada aldera jaurtiz, azkenean ikusi dezakegu. Baso zutea. Claro, kea den tokian, sua. Suak mekanika berriak dakartza, espazioa kenduko digu, mugiaraztera behartuko gaitu. Sua atzetik datorkigu, eta era berean, suak belar altuak erre egin ditzak ere, edota zuaitzetatik adarrak erre eta bota egin alditu. Aurrera goaz, prisekin leku baketzu bat bilatuz. Eta leporaino ez bagenun den, shelterrek alduen gaiztakeri maltzurrena egiten digu. Testu inguru berri honetan arranoari aurre egin beharko diogu. Berriz ere, gogoratu, jausten diren adarrak, erre egiten diren belarrak, eta begitan hartu gaituen arranoa. Beste kume bat agurtu, esaio zure agur. Hau, ezinezkoa da. Arranoari iaz egiten diogu, baina suak atzetik jarraitzen gaitu. Ibaia ikusten dugu, salbatu gaitezke, baina azken lasterketa bat egin beharko dugu. Suak basoa irensten du, baina gu amildegi batera heltzen gara. Salbo gaude. Gaitza pairatuta gero, shelterrek bake unea ematen digu berriro. Amildegian hainbat barazki eta inkluso azeri bat topatu dezakegu. Jateko une baketzoa dugu. Eskertzekoa da, bidai luzea egin dugu, opari bat da. Ez dakit konturatu zareten ala ez, baina gure kumeek jaten dutenean handitzen doazte. Jada gure kumeek, eltitzen zaigun kume bakarrak, ia gure tamaina du. Eta era berean, erraz konturatu alzaret ere, bidaia 5 kumeekin hasi genuela eta maila bakoitzean kume bat galdu egin dugula ere. 5. mailan zer gertatuko den hautematu dezakezue gutxi gora bera. 5. maila, azkena baita, amaierara heltzen ari gara. Bakea, lasaitasuna, txanaria. Joder, txori bat. Aurrera jarraituz, beherako bidea topatzen dugu. Behin behean, mendi mehaka bat zeharkatu dezakegu. Gure etzeko zuloa bezalako tunel batetik igaro eta haranera heltzen gara. Inoiz ikusitako gune zabalena dugu, eguzki erraldoia dugu zero erdian, eta bere azpian gure jomuga, beste menditxo bat. Eta nola ez, hor dugu ere. Berardian eskutatzeko toki mordo ditugu, beti bezala aurrera jarraitzen dugu, atzetik dugun azken kumea babestu beharra dago. Erdibidean arranoaren arrastoa galtzen dugu, dena baketzu bihurtu da, musika ere lasaitu da. Baina aurrean belar alturik gabeko eremu zabala dugu, beti bezala kemena ateratzen dugu eta korrika ateratzen gara. Belar batzuetara llegatzen gara, baina hauek ez dira gu estaltzeko bezain altu. Beraz, aurrera korrika segitzen dugu. Eta orduan... Arranoarentzat jada ez dago kumerik, guztiok antzeko tamaina dugu eta esan genezake orain guk presa aulena garela. Ezin dugu korrikarik egin, gure kumeak iez egiten du eta egaz garamatza. Azken begirada azkaintzen zaigu, gure kumea salbatu da, aurrera jarraituko du. Gure patua ordea beste bat da. Shelter eta gure historioa amaitzen da. Gure azkonar zulotik 6 atera, bat nagusi eta 5 txiki. Janari tabake bila, abentura mila. Abenturak bizi, basoan bizi iraun. Basoan gutzika, gutxiago bihurtu ginen. Azken azkonarra nagusi eta beste 5 atzean utzi. Aterpetik atera non da babesa kalean, beti aurrera eta aurrera, noiz damutu galera.
agurtu gabe, korri, ies gogotzu, dena ondo joatea opa dutzut. Abentura amaitu da, antzera, goaz ba, diseinua aztertzera. Beno, gaiak eta tesia jorratu baino lehen, ikusitakoari buruz pixkat mintzatuko dugu. Badakizue nola funtzionatzen duen honek? Kriston txapak botatzen ditut, baina shitposta eta memeak ere menperatzen ditut. Zuku atera diezaiokun honi. Shelter diseinatu zutenean, sortzaileek nahi zehatz bat zuten. Obrak gai batzuk jorratzen ditu eta hauen inguruan tesi bat helarazten du. Artisteek hartzaileok emozioren bat sentiaraztea nahi dute. Beldurtzea, hunkitzea, postea, gai bati buruz pentsaraztea edota birtutearekin bizitzea bilatzen dute. Eta horretarako beti bi esparruekin jokatzen dute. Esparru narratiboa, istorioa eta esparru plastikoa. Esparru plastikoak istorio hori helarazteko edabidea eta honen idiosinkrasia batzen du. Bideojokoen kasuan, beste edabidetatik bereizten diona interaktibitatea eta jokalariaren agentzia dira. Garrantzitsua da beti bi esparru hauek banatzea eta aztertzea. Hala, beste modu batean azalduta, artistek lana bikaina egiteko esparru narratiboa eta esparru plastikoa bikain nahaztu behar dituzte. Clint Hawkingek itzeropenarekin amaitzen zuen bere Bioshocken kritika famatua. Dirudi urte batzuk beharko direla Bioshocken akatzetatik ikasteko eta alderdi ludiko eta narratiboak ondo batzen dituen bideojokoen belaunaldi berria sortzeko. Eta ona, Shelter. Gainetik ikusi ditugu Shelterren alderdi ludiko eta narratiboa, baina orain sakontzeko unea heldu da. Beraz, hasteko narratiba. Gogoratu, historia eta istorioa banatzea. Istorioa guk jokalariok bizitakoa da, eroiaren biraia, eta historiak munduaren testu ingurua eta zelakoak batzen ditu. Banaketa honen azalpen sakonagoa The Last Guardianen bideoan duzue. Benoa, zein izango litzateke Shelterren historia? Shelterren historia oso simplea da. Shelter basoan gauzatzen da. Naturan. Hor duzue bere historia. Shelterrek historiaren papera jokalarion ezagutza partekatuan uzten du. Danok ezagutzen dugu ekosistema baten funtzionamendua, katetrofikoa, kuraren zikloa eta hipotzen hierarkia. Hala ere, Shelterrek ez du basoa beratzik erakusten, natura minimalista dugu, ez daude sinergia duten aktore eragile asko. Zuzenean, katetrofiko simple bat azaltzen zaigu. Bertan, egongo baita jokalarion agentzia. Bestalde, mami gehiago atera diezaiokegu honi. Gizakiaren eragina ez dagoen espazio batean gaude, baina naiz eta gizakien presentziarik ez egon, klima aldaketari buruzko irakurketa interesgarri bat egin daiteke. Hirugarren eta laugarren mailetan aurre egiten diegun katastrofe hiperbolikoek animaliek bizitzen dituzten gaitzak erakusten dizkigute. Klima aldaketa zein kaltetsua izan daitekeen bizi dezakegu. Honelako egoerak ez dira normalak eta hondamendia ekartzen dute. Shelterren apenas ikusten ez dugun hondamendia lehen pertsonan bizi dezakegu. Bosta sola bideo noiz ikusten ari zaren. Oraintxe bertan munduko zenbait tokietan hondamendi naturalen bat gertatzen ari da. Beno ba, Shelterren istorioa simplea da ere. 5 maila, 5 atal, 5 ekitaldi. Egitura narratiboa. Ekitaldi bakoitza desberdina da. Anistasuna dakartzate, anistasun bizuala, tematikoa eta mekanikoa. Naiz eta Shelter bideojoko kakotzen artean txikia izan, anistasun hau atsegina da. Atsegina kakotzen artean ere. Historio eta mekanika sinpleak ditu, baina diseinu anitz honek bizitza ematen dio bideojokoari. 5. ekitaldia ordea lehenengoaren parekoa da. Bisualki antzeko estetika mantentzen du, eta bere mikroegitura oso antzekoa da ere. Hasieran gure kumetzuekin geunden, etxetik atera, mendia igo eta arranoaren erasoa dugu. Amaieran menditzoa jaitzi, zenbait jakie izatu eta arranoaren erasoa dugu. Eta inklusoko bazulo batetik pasatzen gara. Eta gure kumeak haien etxe berria topatzera doazte. Urrengo mendita basora doazte. Oso polita da. Movida da, lehenengo eta azken maien arteko kontrastasun falta honek, kontrastasuna sortzen duela. Maiak oso antzekoak dira, baina gu ez gara berdinak, eta hori sentitu dezakegu. Hasierara itzuli gara, baina gure egoera ez da berdina. Kumeak falta botatzen ditugu, bidaia bizi dugu, eraldatu gara, mundu arruntera bueltatzen gara,
eta bidaiak nola aldatu gaituen nabaritzen dugu. Gaurkoan orduan 5 ekitaldi dituen egitura narratiboa dugu. Beraz, ezin izango dut nire egitura aristoteliko maitagarria aplikatu? Beno, bai, zergatik ez? 5 ekitaldien gainen nire egitura aristoteliko maitagarria aplikatuko dugu. Betiko 3 ekitaldiak. Hasiera eta amaierako ekitaldiek lehenengo ekitaldia eta 3. ekitaldia dira, argi dago. Eta erdiko 3 ekitaldiek 2. ekitaldia hartzen dute. Literalki 3 ekitaldi hauek 2. ekitaldiaren oztopoak dira. Lehenengo ekitaldian abenturaren deia, berukatzea, talaxea, mundu arrunta eta zoiko mundua dago. Lehen puntu bira esandako oztopoa kretzendoa, balearen zilborra, klimaksa eta eriotza eta berpiztea. Bikain! Historio simplea, bai, baina dena ondo egina eta ondo burutua dago. Hori dugu Shelterren burua. Jakin ezazue, por cierto, konturatu ez bazarete, hau bideojoko bat dela. Jokalaria lehen mailako aktore eragilea da. Posiblea da Shelter 5 kumeekin amaitzea, eta posiblea da ere erdibidean kume guztiak galtzea. Eta honekin Shelterren alderdi narratiboa guztiz ikusi dugu. Shelterren burua ikusi badugu, orain bakarrik Shelterren bihotza azaltzea falta zaigu. Gozea, natura, bizi iraupena, ekosistemen suntzipena eta galera ageriko gaiak dira. Testuan daude, bideojokoan agertzen dira, bai, baina Shelter ez dua horren inguruan, 2 gai tronkalen inguruan mintzatzen da. Eta lehena, argiena, amatasuna da. Amaren lana betetzen dugu. Gozeak, katetrofikoak eta bizi iraupenak gure kumeekiko kezka sustatzen du. Mekanika guztiek gure kumeak zaintzera bultzatzen gaituzte. Zenbat kezkatzen gara ama bezala, zenbat lan egiten dugu gure kumeen ongizateagatik, zein da ama baten bere semeekiko maitasuna. Nik ez dakit zer den ama bat izatea. Shelterrek zorrarazten duena ez da realitatearen isla zuzena. Seguru asko ez duela benetako amatasunaren maitasun eta movida guztiak batzen. Baina hurbilpen zintzoa da. Beste individuo txiki eta tonto batzuetaz kezkatzea eta zaintzea nolakoa den bizi egiten dugu. Ez da apenas amatasunean sakontzen, baina bakarrik saiakera egitea txalotzekoa da. Benga, esan, zenbat bideojoko ezagutzen dituzue amatasuna erain tronkal batean jorratzen dutenak. Adibiderik izatekotan, idatzi hemen behan. Toriel dugu, bai, baina Undertale ez du amatasunaren inguruan. Nik zer dakit, Pokemonen amak lasterketa egiteko zapatak ematen dizkigu, ez? Ze ama gehiago daude bideokoetan. Moderen, ez dakit, ez dut oraindik jokatu. The Binding of Isaacen ama dugu, baina ez nuke amatasunaren ikurra bezala irudikatu du. Shelterren ordea, badakigu nolakoa den gure kume eta kezkatzea. Ez zinestekotan, probatu ezazue, betikoa. Zuok bakarrik partidaren ikusentzunezkoak ikusten ari zarete. Bideojokoak sentitu, ikutu eta dastatu behar dira dena ondo ulertzeko. Esparru plastikoak zorarazten du amatasunaren asunto hau. Shelterren agentzia kumeen gainean dago. Hauek defendatu, elikatu eta aurrera jarraitzeko bidea erabaki behar dugu. Ez da empatiaren nik erramienta erabiltzen. Jokalaria berton dago eta espero dut jokalariak kumeak zaindu nahi izatea. Zede montre, Shelter bideojokoen Joan Dillman da! Zelako zerko! Gero ez nire torri zinema mainstreamarekin. Ez zait brain rotentzako zinema interesatzen. Ez, aldendu! Ez dut The Substance eta Nosferatu berrez ikusi nahi. No thanks, bro. Amatasuna maitasunaz beteriko bidaia da. Baldintzarik gabeko maitasuna. Sakrifizioak eta unez irraragarriak dituen bidaia. Bizitza ematearen prozesua da, baina era berean transformazioa duen esperientzia da. Aldaketa kumeak asterakoan eta aldaketa gure baitan. Edo horrelakoa izan beharko zen amatasuna. Honengatik deitzen da Shelter, gure kumeen babeslekoa garelako. Amatasunaren inguruan duan animaziozko pelikula maitagarria dago. Eta ez da errobot basatik askar hori. Adibide hobeagoa gomendatu nahi dizuet. Umeotzoak. Ikusi ezazue, pasada bat da. Superrama baten bilakaera islatzen du. Semeen jaiotzetik, kabiatik joaten diren erarte. Gatazkak, arazoak eta dramak. Baina maitasun pila dago. Dobleta egitea gomendatzen dizuet. Lehenago Shelter jokatu, eta gero umeotzoak ikusi. Bertan bikaina da.
baina oraindik badut adibide asko zobeagoa. Aparta, maizul, Green Bookeen Tonyren emaztea dugu, Dolores. Doloresek Tonyren mundu osoa berpizten du. Ez da bakarrik bere semeen ama. Dolores familia osoaren ikurra da Tonyrentzat, eta ikuslearentzat ongia, bertutea eta itxaropenaren ikurra da. Pelikula edota istorio aparta egin nahi izatekotan, Green Book gida bezala izan. Green Bookek bidea erakusten du. Dolores, oberena zara. Bueltatu gaitezen, ba. Umeotzuek eta robot basatiak amatasunaren gaian naturaren testu inguruan jorratzen dute, Shelterren antzera. Amatasuna eta natura zuzenean lotuta daude. Amek jaiotza dakartzate. Eta honekin Shelterren azken gai tronkalera bueltatzen gara. Eta honekin amaituko dugu. Jaiotza, bai, eta heriotza. Bizitzaren zikloa. Venga ba, ikusi ditzagun Shelterren zikloak. Hasteko amatasunaren gaiarekin lotuta belaunaldien zikloa ikusi dezakegu. Belaunaldi aldaketa erakusten da Shelterren. Bizitzaren zikloaren amaiera guk geuk bizi egiten dugu, eta bizitzaren zikloaren hasiera gure kumeetan ikusten dugu, bai? Egitura narratiboan zikloaren ideia errepikatzen da ere. 5 maila, 5 ekitaldi, eta azkenengoa lehenengoaren antzerakoa. 5 ekitaldiek urteko denboraldiak berpizten dituzte. Lehenengo maila udaberria beratza dugu. 2. mailan uda, 3. udazkena, eta 4. negua. Eta 5. mailan bueltan gaude udaberrian. Berriro hasten da dena, baina aurrengo belaunaldiarekin. Eta bestelako ziklo bat atera diezaiokegu Shelterri. Badakizu ezer? Ez dizuet Shelterren historio guztia erakutzi, gako bat orain arte erreserbatu dut. Shelterrek eszena postkreditoak ditu. Check this out. Bat-batean arranoaren figura ankerra aldatu egiten da, eta bat-batean gure bidaia beste begiekin ikusten dugu. Beti berdin deitu diot katetrofikoari. Katetrofikoa baino, badakigu errealitatean dena elikaduraren zikloaren barruan dagoela. Ezin dira termodinamikaren errauak apurtu. Energia transmititu behar da, inoiz ez sortu ala suntzitu. Postkredito honek gure bidaia birtestu inguratzen du. Bizitzaren zikloaren puzzlea osatzen da. Istorio baten amaieran protagonista hiltzea ezoikoa egiten zaigu. Pertsonaiek haien nahiak eta ametsak betetzen ikustera ohituta gaude. Gure bizitzan hori espero dezakegulako ere. Shelterrek guztion amaiera gogoratzen digu. Eta ez dugu hori bakarrik klarzi nahi. Shelterrek ez du gure heriotzaren kontziente izatea nahi. Baizik eta lehen esan dudan bezala heriotza onartzea bilatzen du. Shelterren amaiera gazi gozoa da. Gure kumea horrera jarretzen ikusten dugu, eta arranoaren kumeen janari bihurtzen gara. Bueltatu gaitezen hasierara. Kobarsoloan geuden eta ez genekigun nola funtzionatzen zuen honek. Botoi guztiak birrintzen genituen, gure ditzak bilatzen genituen. Ondo. Amaieran arranoa eraso egiten gaituenean, bakardadean, botoi guztiak birrintzen ditugu berriro. Egin dezakegun edozer gauza bilatzen dugu, edozer etortzen den amaiera ekiditzeko. Ezinezkoa da beti aurrera jarraitzea. Heriok ez ditu traturik egiten. Erantzun naturala da botoi guztiek birrintzea. Ukamena normala da. Eta zelako ironia, zelako poesia. Birrintzen dugun botoi bakarra, aditz bakarra, hauarena izatea. Deika, oiuka gaude amaieran, laguntzezkatzen. Edota iez egindako kumeari agurra ematen, arranoak izilarazten gaituen arte. Eta orduan Shelter bidejoko bat dela gogorarazten digu. Gure azkonarramaren abatarretik atera eta postkredituei esker arranoaren ikuspuntura pasatzen gara. Eta amatasunak ekarritako agentziari esker arranoarekin parekatzen gara. Biok amak ginen eta gure kumeetaz kezkatzen ari ginen une oro. Bere familia du ere, Sator, Igel eta serien antzera. Elikaduraren zikloaren parte gara. Bat-batean, elikatzearen mekanikari esker, amatasunaren erantzunkizunak ulertuta eta izandako amaierarekin, naturan, ekosistema baten barruan bizi diren aktoren papera ulertzen dugu. Bizitzaren zikloa ikusten dugu eta gure heriotzari aurre egiten diogu. Ukatzen saiatzen gara, baina azkenean gure heriotza ulertzen eta onartzen dugu.
Shelterrek mezu unibertsal honetaz hitz egiten du, eta bideojoko bat denez, ez zaizkigu bakarrik gaiak aurkezten, gaiak eta tesia lehen pertsonan bizi egiten ditugu. Naiz eta unean agian ez jakin, gure barnean, zuzenean sentitzen dugu. Heriotza bizitzaren parte da, eta Shelterri esker leteren izarren hautza bihurtzen gara. Ukazioa legetzat hartzen dugu, eta aurrera joate metaforikoa ikusten dugu. Shelterrek gogorazten digu bizitzaren zikloaren parte garela, guk naturaren arauak ulertzea eta onartzea lortzen du. Ez damutu galerak, baizik eta izateak ospatu. Eta honekin Shelterren analizia amaituko genuke. Baina, oraindik ez dut Shelterri buruz esan behar dudan guztia esan. Kontu handiarekin aukeratzen ditut nire bideoen objektuak. Eta Shelter beste zerbaitengatik aurkezten dizuet. Shelter berezia da niretzat beste arrazoi batengatik. Beraz, ikusi dezagun zergaitia. Ikusi dezagun Shelterren benetako garrantzia. Beno, ezagutzen alduzue Dr. Horrible Things Alone Blog? Joss Whedonek 2008an zuzendutako superbilau baten maitasun triangeluaren tragikomedia. Hirukotea Neil Patrick Harris, Nathan Fillion eta Felicia Day dira. Bai, aparta da, asko maite dut, kriston pelikula soroa da, baina txarto edadetu du. Hala ere, superheroien boltzan sartuta, dekonstrukzioa aparta da, eta gaur egun bere premisa oso ondo mantentzen da, freskoa eta modernoa da. Ez dirudi 2008ko pelikula bat, ala bai. 2007ko maieran eta 2008ko hasieran Hollywoodeko gidoilari greba gauzatu zen. Aro digitalaren gorakadak ikusentzunezkoak kontsumitzeko beste modu bat ekarri zuen. Eta gidoilariak negozio berri horren irabazitatik baztertuak izan ziren. Grebaren ondorioz zenbait ekoizpen eten ziren. Baina beste batzuek istorioarekin improvisatu zuten, edota gidoilari amateurrak kontratatu zituzten. Testu inguru honetan gauzatu zen Dr. Horrible. Edota Michael Gondryren errebobinatu mesedez. Bai, horrelakoak. Mobida da Dr. Horribleen asmoa zerbait txikia eta merkea sortzea zela. Baina profesionalki egina, estudio handien babesetikat lanak egin alzirela erakutsi nahi zuten. Eta asko maite dut horregatik. Kalitate visual penagarria du, ez du apenas katzerik ez da produkzio balorerik, baina herrika, talentu eta maitasunarekin egindako proiektua da. Bizioa eta ekin. Hori da benetan inporta duena. Lan apala, txikia, baina zintzoa. 1000 aldiz errepikatu dizuet txikia eta simplea. Shelterren antzera. Shelter ez da ezertarako bideojoko perfektua. Sakontasuna gaitu litzaioke. Kamarak ez digu askori laguntzen eta kumeekin interaktuatzeko tontakeri gehiago egon zitezkeen ere. Kumeen konportamenduak denborarekin aldatu beharko ziren ere. Ez bakarrik handiago izatea, baizik eta hauek haien janaria eskuratzen ikastea bikain egongo legoke. Jakin ezazue Shelterrek sekuelak dituela. Might and the Lightek Shelter 2 eta 3 egin zituen. Hori bai, Joan Svadiren gabe. Esandako akatzak gutxi gora bera zuzendu zituzten. Baina berritzearen saiakera honetan bidea galdu zuten. Muinetik aldendu ziren. Zenbait implementazio gehitu zituzten. Eiza divertigarriagoa egin zuten. Etzai gehiago jarri zituzten eta mundu irekia egin zuten. Esplorazioari eta izari garrantzi gehiago eman zioten. Jokalariei gustatuko zitzaien moldaketak egin zituzten. Modak jarraitu zituzten. Industriak beti egiten duena egin zuten. Shelter bat eta biren postmortemak behan uzten dizkizuet. Oso adierazgarria da hauek konparatzea, baina denbora aurreztuko dugu. Normalean oso pata pon naiz, baina gorkoan pixkat pon pata pon izango naiz. Arazo bat dut bideojokoen industriarekin, eta ez naiz bakar. Jakinak dira langileen egoera txarrak, mosketak, kaleratzeak, koruntza eta inkluso beldurrezko historiak daude. Bideojokoen industriak zerraran, hypearen kulturan funtzionatzen du, eta FOMOak papel garrantzitsua du ere. Era berean bideojokoen kostuak asko areagotu dira. Ez dakitzen bat milioi kostatu ditzake A3ko hitza baten produkzioak, eta ekosistema honen barruan bideojoko bat diseinatzerakoan baldintza berriak daude. Praktikatzarrena monetizazio eredu erasotzaileak. Sonicek bikain laburtzen du. Irudi txarragoak dituzten bideojoko laburragoak nahi ditut. Ta zelako soromena langileen baldintzak hobeagoak izatea eskatzea. Beldur diot industria bideratzen dutenek bide txarra aukeratzeari. Ezin dira bideojokoak inbertsoreentzat diseinatu. Ezin dira mosketak langileen eta bideojokoaren kalitatean egin.
Bideojokoak zuzendariek transmititu nahi dutenaren inguruan diseinatu behar dira. Hainbeste maitatzen dudan edabideari kaltetzen diote. Babesleku bezala izan dudan artea txikiagotzen ari dira. Ustelkeria utzagatik. Badakizu ezer. Bideojokoak ez daude ondo sailkatuta. Bideojokoak hobeto desberdindu beharko lirateke. Zera dinot, konparatu bideojokoak beste edabideekin. Papel batean idatzi dezakegu, baina idazmena ez da artea. Idatzizko artea literatura deritzogu, eleberriak, poesia eta alakoak. Literaturatik berriak, errezetak, gutunak, apunteak, arauak eta mila gauza ditugu. Jarraitzen didazue? Ikusentzunezkoetan badugu sinema, dokumentalak, labur eta luzemetraiak, telesaiak, baina baditugu ere arte kontsideratzen ez ditugun ikusentzunezkoak. Teleberriak, errealitiak, elkarrizketak, erakustaldiak, iragarkiak, edota ikusten ari zareten bideoentzegua. Bideojokoetan ordea ez dago bereizmenik. Nintendo Switchean kalkulagailuaren bideojokoa dago, eta denda fisikoetan The Last Guardianen alboan azken FIFA topa dezaket. Beno, hau gezurra da. Jada The Last Guardian topatzea zaila da. Ta gero asmatu zeinek balio duen 20 euro eta zeinek 60. Dankik, por txerto, bideo aparte du presioen inguruan. Eske kristona da. Bideojokoa arte bezala edabide aparta da. Paregabea. Eta berdina entretenimendu eta isialdi bezala. Ez gaizki ulertu, nahi duzuenera jokatu eta asko disfrutatu. Entretenimendura zuzendutako bideojokoak apartak izan daitezke ere. Arazoa industriarekin dut. Zerbitzu bideojokoetara mugitzen ari dira, eta istorio bat bizi egiten ditugun bideojokoak gehiegikeriekin betetzen dituzte. Beti izan dira bideojoko txikiak, indiak, edabidearen mugak zabaltzen dituztenak, urrunago doaztenak, salbuespen. Ez ditut inbertsorentzako bideojokoak nahi, Shelter nahiago dut. Ez da soromena, ez? Honetan bakarrik nago. Salmentek nire kontra hitz egiten dute. Edabidea horrera eramango dituzten bideojokoetan inbertitu beharra dago ere. Shelterrek bizitza, amatasuna eta heriotzari buruzko obra da. Eta gai hain pisudunak eta sentikorrak era hain errezean jorratu daitezkela erakusten du Shelterrek. Ulertu zergatik dudan Shelter estimaltuan. Bideojoko txiki eta simple batek edabide osoaren potentziala esperientzia oso polit, merke eta eskuragarri batean eskaintzen du. Gehiagikeririk beharrez direla erakusten du. Shelter izan behar dena da, aparta da, eta asko maite dut. Askotan bueltatu nahi Shelterrera babestoki bezala. Bideojokoak nola izatea gustatuko litzaidakeen gogoratzen dit. Eta orain, bideo hau duzu ere. Eta espero dut etorkizunean honelako bideo gehiago izatea ere. Nire Shelter maitearen bideoa lehenetarikoa izan dadila. Ez bakarrik artelana izateagatik, baizik eta artelana izateko bidea erakusteagatik. Green Booken antzera. Mila esker amaierara artea llegatzeagatik. Gaurkoan zerbait gehiago komentatu nahi dut, Green Booken gutunen postaten antzera. Ezagutu Kaiser, jada The Last Guardianen bideoan trikorekin asko parekatu nuen. Kaiser nire katutxo maitagarria zen. Zoritxarrez gidoi hau idazten nuen bitartean minbiziak eraman zuen. Beraz, lan hau bere orean izatea gustatuko litzaidake. Kaiser aparta zen, paregabea! Lasaia, maitagarria eta modu batean babesleku bat izan da ere. Latza izan da, noski, eta oraindik ere zenbaituneetan malkoren bat jausten zait. Baina Kaiserretaz pentsatzerakoan postasuna etortzen zait ere. Utzitako utzunea oso handia da, baina utzune hori zenbat maite izan dugunen isla da. Eta naiz eta ez egon, maitasun hori beti nirekin eramango dut. Kaiser, nire Garfield maitea, goien bego, lagun. Eta zuak, ikusle maiteok, urrengoan ikusten gara. Eta hidratatu, Bega, uradan, bega!